Kaixo, ongi etorri Miguel Altuna ikastetxera. Dakizuen bezala, Miguel Altuna ikastetxea lanbide heziketa zentroa da, eta bertan hainbat ziklo eskaintzen ditugu. Erdi mailakoak naiz goi mailakoak. Eta urrategietanik, administrazio arloko zikloak erakutsiko dizkizuegu. Administrazio arloan, erdi mailako zikloa administrazio kudeaketa da, eta goi mailakoa da administrazio eta finantzak zikloa. Hemen, gauden gela honetan, hau lehen mailako gela arrunt bat izango zen, eta bertan ikusten duzuen bezala, hainbat mai daude, momentu honetan taldeka daude kokatuta. Ze erabiltzen dugun metodologia berriarekin, gure ikasleak lan asko taldeka egiten dituzte. Eta oso erosoa dira mai hauek mugitu ahal izateko. Esan baita ere, gure ikasleak izaten dituztela beregan portatilak, armario batean daude portatil batzuk, gaur egun egia esan ez daude denak, ze egoera xerebre honetan gaudenez, ikasleak etxetara eraman dituzte telelana egin ahal izateko. Baina, zuen esku edukiko dituzue, egunero zuen lanak egiteko. Ikastetxean gordeko dituzue, baina bakoitza berea izango dezue. Ziklon hauetako garrantzitsua zerbait aipatzearren, erdi mailako ziklora etortzen baldin bazerate, gaindituz gero, automatikoki pasatuko zinatekela goi mailako ziklo bat egitera. Orduan, hori oso erakargarria izaten da. Eta aldiz, patxillertik etorriko bazinateke, zuzenean goi mailara sartuko zinateke. Eta besterik ez, esan beharreko guztiz esan dudala, eta orain nire lankidea den urrategik erakutsiko dizue bigarren mailako gela berezi bat. Ikusiko dizue. Mila esker. Kaixo, urrategi naiz, nire lankideak aurkeztu nauen bezala, lehen. Hauxe duzue bigarren kurtzoko ikasleak erabiliko duten gela. Gela honetan bulego lanak, administrazio lanak egiten ditugu, eta horrela erakusten diegu ikasliei. Gela honek simulatzen du edozein enpresak eukidezakeen bulego bati, eta hau zatikatuta dago sail ezberdinetan. Sail bakoitza, erakusten diegu sail bakoitzeko lanak egiten. Nola ala, harrera, adibidez, marketing zaila, salerosketak zaila, kontabilitatea, gizabaliabideak, finantza eta bilera gela. Esan bezala, zail bakoitzak atauka bere ezaugarritasunak. Eta ezaugarritasun horietan lan egiten erakusten diegu. Lan guztiak egiten dira online. Beste enpresa batzuekin, direla kasu honetan beste ikastetxe batzuk, jartzen gara harremanetan. Eta beraiekin elkar aktuatzen dugu. Nola ala, erosketak egiten dizkiogu elkarri, erosi eta saldu, eta horretan sortzen den korrontea hasiera ematen diogu. Eskaerak eginez, ikasleak prestatu behar dute publizitatea, gaur egun hain modan ditugun sare sozialetan dugu gure espazioa, Facebooken, Instagramen, Twitterren, gero salerosketak egiten ditugu, saldu, erosi, horrek ekartzen duen prozeso guztia, eskaerak, albaranak, fakturak, nola egin horren ordainketak, errezibol bideratuz, txekez, transferentziz, pagarez, eta abar, hori kontabilizatu egin behar izaten da, gero horrek nola ordainduko diren banketxekin harremanak eukitzen ditugu, baita ere
kontratatu egin behar dugu jentia, martxan jartzeko enpresa, eta hori egiten du gure giza baliabidetako sailetik, eta ikasleak elkarri kontratatu egiten diote, kontratu mota ezberdinak aztertzen dituzte, egoera desberdinak ere sortzen dituzte, ba nola ala ba ikasleak kontratatzen direnean gaixotu araz egiten dute pertsona bat, ikusteko horrek daukan eragina, nominetan, ba prozeso guzti hori. Baita ere, zan beharra dago, bilera gela bat daukaula, eta bilera gela honetan, nola ikasle guztiak rotatu egiten dira sail diferentetatik, sail bakoitzaren ezaugarriak jakitzeko eta ikasteko, bilera gela honetan elkartzen dira rotazio bat bukatu ondoren, eta elkarri kontatzen diote, transmititzen diote zein egoeratan egin duten lan, nola geratu diren, zein neurritaraino egin duten beraien lana, gero horri ondorengoak jarraipen bat eman ahal izateko. Bueno, ba, bukatzeko oso ziklo ikasketak praktikoak direla, eginez ikasi egiten dalako, eta hori da gure metodologia, eta bueno, ba, komentatu baita ere, ziklo eleanitza dugula, eta taldea sortu ezkero, modulo bat inglesez jarduteko edo emateko aukera dagoela. Eskarrik asko, entzuteagatik eta horre egoteagatik, eta ba, hemen gaude, esan bezala zuen galderai erantzuna emateko. Mila esker guztiagatik, eta azkarrik edo laster ikusiko garelakoan, ba, hementxen izango gaituzue.